My Way Out dokumentala da The Way Out klub edo dantzalekuari buruzko dokumental bat. Eta The Way Out dantzalekua sortu zuen Vicky Lee, pertsonai handi honek, orain dela ia 30 urte. Trans esperientzia duten pertsonei zuzendua hein handi batean komunitatea gustora, eroso eta lasai sentitzeko. 6 urteko prozesua izan da, eta orduan denbora hortan, denbora eman dit jende desberdina ezagutzeko eta pixka bat ikusteko, identifikatzeko ze pertsonak emango duten ondo dokumentalean, eta niretzako oso garrantzitsua zen belaunaldi desberdintasun hori, ez? Orduan daude bi pertsona direla helduagoak, 70 urte buelta hortan daudenak, eta gero beste bi pertsonai diela gaztexegoak, ja interneta ezagutu dutenak, eta lenguaia ere espresatzeko beste tresna batzuk izan dituztenak. Niretzat garrantzitsua zen egitea atzera begirada hori, ez? Kluban nun hasi zen, 83an gauzak mundua oso desberdina zen, eta hori islatu nahi nuen dokumentalean, ez? Egiten du radiografia bat trans komunitateak urte hauetan bizi izan dituzten momentu desberdinak, baina baita gizarteak, ez? Hau testuinguru batean dago, eta testuinguru hori marraztu nahi nuen pixka bat dokumentalean txertatuz, ez? Ikusteko nun mugitzen den dantzaleku hau, nun kokatzen den. Goaz ginen kontatzen, eta musikatan bakarrik, igual musika bakarrik erabilita zan bezala, gure aurrekontu osoa den igual bikoitza ateratzen zitzaigun. Oso garestia. Orduan hor nire koizkidek izugarrizko paper garrantzitsua bete dute. Badaukate izugarrizko katalogo zabala musika, dokumentalean erabiltzen dian musikak. Nik eukidet musika guztiak nire eskura euki ditut, eta horregon da izugarrizko lana abesti desberdinak entzun eta aukerak eta hortan, ez? Pandemia iritsi zen momentuan, dantzalekua itxi egin berri izan zuen, martxoan, 2008ko martxoan, eta horrek esan nahi izan zuen baita gure produkzioa geratu egin zela. Eta ni, ez jakintasun handia zegoen, orokorrean, baina gure produkzioan ere, ni aurkitu nintzen momentu baten, pentsatzen, zeingoet, ez dakigu hau zenbat denbora izango den, zenbat denbora egongo den itxita dantzalekua. Garai hortan bikilik jazitun 65 urte, eta pentsatu nuen, igual erabakitzen du hau aitzakitzat hartuz, ja jubilatu eta aio. Eta izan ziren momentu batzuk oso, momentu hortan pentsatu nuen, egon dira 3 bat momentu dokumentalaren prozesuan, pentsatu dutela, dokumentala erori zait. Holaxe. Eta hori izan zen bat, ez dakit zer egin, ez dakit hau 3 urteko gauza izangoan, 3 hilabetekoa edo betiko itxita egongo dan, ez? Eta horren erabaki hartu da, gaina oso erabaki hona izan zen orain atzera begiratuta, abuztuan aurreikusia geneukan bidaia egin ordez, Londresera ezin gendun joan, erabaki nuen montatzen hastea, edizio lana hastea erabaki nuen. Esan, ikusiko dut zer dauketen, eta prozesu hori orduan hasi zen, eta hortik aurrea ikusi nuen, badago, ez? Filma hemen dago, baina baita osargi izan zen pandemiaren trama edo sartu hartzela, oso garrantzitsua izan zelako, eta eragin handia izan zulako transkomunitatean, ez? Ez dakit ze gertatuko den filmarekin. Momentuz daukagu Espainiar estatuan banaketa, Atera Filmsen bidez, filma zinearetoetan martxotik aurrera ikusi ahal izango da, eta
bai, nire ilusioa eta esperantza da Erresuma Batuan behintzat banaketa aurkitzea eta bertan jendeak ezagutu dezan altxor txiki hau, ez?